Jardunaldi hauek ospatu doguz, nola esan, nahi gendulako? Kogoa sartu zitzaigulako. Euskal Herriko eta munduko emakume da nahi omenaltxe bat iteko. Entzaten doguelako danotak abuela senyora Maruja bat barrun eta arrogaz. Sortu dugun asamblada honen aurkezpen bat eta barruen danodekagun senyora horren omenaldi gisa hartu daiteke. Pasadan urtien hasi ginen elkarten uste eta piri aldera edo lan, urte bukaeran. Egin gauen bilera pare bat, bat ez barrura begira eta testu bat duan duen txuden. Da, ba hori horri txigen, ze ordutegi aldetik eta txartu eta total esan, ba, datorren urtien jarraitzuko. Da, guen hasiera ondo emuteko, ba, jardunaldi honek antolatu txu hau. Eta pentsau dugu, bat ez bekurtu ontan hortan zentraua, baina gero badukogu barrura begirako gauzak itxeko asmue. Hasi ginen bideo dokumental baten proiektu batekin, 80 mamana, eta gero hitzaldi batekin. Ondoren etorri zian beste kampusetako, beste talde feministetatik edo emakume taldetatik eta elkarrekin hitz egiten egon ginen. Eta gero afari ederrazko bat egin genuen zazpikatu gaztetxean. Genitun jolasa, gitarreo, tailerra, masaje tailerra, ipuñeretko lehiaketa eta bertan loin genuen. Eta hindu buru beroki tailerra, nabaritzen da bezala. Eta... Ke ba, ez da nabaritzen. Irailin torri ginen, eta esan genuen, bueno, ba, ze hobeto, jaialdi bat etxi baino, ba, jentik ezagutzeko, arte derretako fakultatein be, ba, asamlada feminista bat dala. Baina, gero, Anastasiak izan da, den modun. Gure asmude, igual, barne lanketa feminista bat etxi. Txuzi baten lerdea, nire ontzaren pare bat luma. Txu, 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 prest daukat, edabe magikoa, gomidatuko ditut lagunak. Euskal Herriko eta munduko senyorak batu zaitezte.